hogei klubek hartuko dute parte. Arabatik gen hiru, Bizkaitik gen hiru, Nafarrotik gen sei, eta maiori Gipuzkoatik zortzikin. Lehenengo ingo ditugu berezitu zerrenda, lau zerrenda buru jarriz. Eta lau zerrenda buru izango die, ba, lehen urten lehenengo lau gelditu zirenak, Zaramaga, Uarte, Aurrera Tolosa eta Pagazpe txapeldunak. Gero, hogei kluben nola dien, amaseietan sartzeko zortzi klubek eliminatoria prebia bat egingo dute, zozketaz tokatzen dan eran, sorteoz, ba, tokatzen dan kluben joaneko partidu bakarrera. Eliminatoria bakarra izango da, eta lau hoiek sartuko dira ja zozketan, amaseietan, eta lau hoiek beste lau sorteokokin jokatuko dituzte, abenduan hiru eta abenduan lau, larumata eta igandea, goizeko amaiketan, Idiazabal eta Zumarrako frontoian. Hauetan irabazten dutenak, beste lauen kontra jokatuko dute, abenduaren 10 eta 11ean, goizeko amaiketan baita ere, ba, Idiazabal eta Zumarrako frontoian. Eta hortekin ateatzen dien irabazleek, lehen jarri ditugun zerrenda burukin, osatuko dituzte final laurdenak, eta final erdiak, eta finala hoigia amezketako larrunarrin izango ditu. Zumarrake bai beti ere esanguratsua izan da, bere apostua esku pilotaren eta pelotaren alde, eta gaurkoan izan da ba, beste aurrera pauso bat, ez? Bai, egia da, egun pelota profesionalak bere ekarpenak egiten duela, bere momentua daukala, baino pelota afizionatuak ebai, erabilpen eta modalitate ezberdinetan ebai presente dago, ez? Futbolaz aparte, saskibaloiaz aparte, eta bizi degun egoera hontan horri aldeko apostua dalako. Euskadiko Federaziotikan, ba, txapelketa horren ja hiruaren urte honetan, ba, oso ondo begirada honakin ikusten dugula, zergatik, ba, bueno, kluben arteko txapelketa delako. Eta nik askotan sarritan esan hori dieten bezala, kluben egiten den lana, eta hor onbizte urtetan dabilen jende horren lana, askotan ez da oso errekonozitu izaten, oso gutxitan, eta eskertzekoa da, holako txapelketa bat formatu horretan abiadan jartzea, eta hiruaren urte betetzea, eta gerotago indar gehiagokin. Guk ere federaziotikan, ba, pixka buelta batzuk ematen nahi geha, oain prozeso elektoralean sartuta gaude, bueno, urrungo legislaturan hor banima gera behintzat, klubetako lan hori lola eskertu eta lola saritu modu batera, ba, bueltak ematen nahi gera, eta pentsatzen dugu ba, horri bueltatxo bat eman bartzaiola, behin goz rekonozimentu hori iristeko behar den tokira. Txapelketa ibai, ba, suerteriko gunena, ba, partidu honak ikusteko aukera izan dezagun, eta batez ere ba, pelotariek minik hartu gabe eta lesiori gabe bukatu dezatela eta bertzen txapela ematen duen.